Beatriz Gregoria Egizabalen harrika da. Kaixo Grego, etorri atzaldeon. Kaixo, kaixo, ene. Hipogrifa. Kaixo. Kaixo. Bueno, ya, es que claro, ni badakite hemen adin kuota bueno jartzen du sarrera, ez dakit nola jartzen duzu ondo. Adina konpentsatzeko. Adina konpentsatzeko. Bueno, nik uste lau ni, o sea, estet konpentsatzen. Ez hain beste ez. Estena zue. Orduan da neopunk irakurri, es que ikerketa bat indet zure bueno, impresionante. Iruitze zait impresionante. Asko gustatu zait. Las Mari Carmen. Asko, ondo, oza, hau gertu ondo hain naiz, gertu datu imear dut gehiago, oza, naiteke, normal. A ber, normal, ez da momentua lekua normalaz zeriteko. Ez hain normal agian ez? Urbildu gehiago, hola. Bai, bueno, normal, hola ya normal. Ez hain normal. Ez normal. Kuirrago. Kuirrago, baka ezke bida, dena, neopunk da taldea. Elkarrizketak entzun dizkizu, da bai. Ta orduan, rabia eta autotune erailtzen duzu asko. Bai. Rabia eta autotune bi. Gero eta autotune gehiago gainera. Eta rabia. Nik, nire kasuan, bueno, rabia hor ba ekilibratzen goaz. Ki fuerte. Denboraldiak daude. Ba, ni nere adinarekin justo nago amorrua aldar, o sea, zuek baretu behar duzue. Eta ni handitu, bueno, sondo bai, elkartuko gara, nu maite. Bai, bai. Bueno, orduan, total, banda queer, neopunk, banik esan dut, banik punk klasiko. Horregatik, pixka sex pistons. Lukazo, Hombre. Lukazo. Erradikala zinen. egia. Bueno, ba, a ber, gai pila dazkat hemen, gau sexilioa, ondo, ulertu dut, bai, ikusten, bale, hola hobeto, nik hartu datzen naiz, ez, que da, como emozionatu da. Ba, ber, sexilioa, orduan ulertu dut, oza, sexilioa, da, historio bat, oza, exiliatu, historio bat, bueno, a ber, gero entzun dut ere, claro, claro, eske, kontu behar da, porque exilioa politikoa, bueno, bale, orduan, a ber, ulertu dan, zegamatik, edo, bueno, legorretatik, dijoaz, ordizira, neukanik entzuna, ez dakit hau ordizile gorretan nola jarri, baina nik neukan, bai, zegamatik behintzat, zegamatik ordizira omen dijoaz. Bai? Gero, ordizitik Gasteizera. Bai. Gasteiztik Bilborarenik entzuna neukan, gero batzuk pasizaren saltatzen juzue pauzuak eta zoazte zuzenean Bartzelonara. Gero, Bartzelonatik Londresea. Ah, bai. Londresetik wow. New Yorkera. Eta gero iazago. Oida, oida, hau zan galera. Hortea Ilargira. Ilargira, zarazuakin. Ez dakit plano nadan, eh? Ez dakit, kontsideratu dezakegun. Orduan. Galera. Kostatu zaitartzea, Bai, bidaldin dezu ez, tal, eh? Bai. Orduan, galera da. Egon leku bat, non sexiliatu guztiak elkartuko... Diren. New York. Igual best. O sea, Legorreta. Igual, bai. Claro. Ya está. Lotu deu. Se ha ido a jendia. Iritan eta ya. Ezinda. Ari da bueltatzen. Erritara. Bueno, pues herri bat. Mira, oso. Okupatu. Vale. Mira. Legorreta okupatuko. Venga. Hau da plana. Auda pues veitu. A plana. Tope. Renfe dauka, Wow. Oriona. Oso, no? Wow. Egia da. Eva, perfecto. Orduan, bueno, pues ya está, nik ja indet, nere aportazioa egin dut. Artu behar da herri bat, eta bildu denak. Bale? Bale. Gero, hau ere, askotan, esaten dugu, ez, bale, lekutan, jendiak zesangou, ez? Jendiak zesangou, herritan, zuzegun hola zean. Jendia zitzaiten duenean, nori buruz aigea? Jendea gu gara. Bai, eta haiek dira. Haiek dira. Deno gara jendea. Zuek zarete. Eta gu garete. Exactamente. Orduan, claro. Nik, eske mendakat, o sea, adin bat dut, zuek beste bat. Ulertzen, adin bezberdin gara. Deno. Gertatzen diren gauza. Nik zuek baino adin gehiago ditut, ez? Urte dira, bai. Bai, gutxi hora. Bera, o sea, ez da nabaritzen, seguro enik baino, ala da, porque nola... punk etorri naizen, ez? Claro. Pues ya, baina badakat. Orduan, zuek disidenteak zareten. Bai. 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 Eta arro gaude. Bai. Arro gaudete. Generoari daukionean. Ni ez. Generoari daukionean, bueno, Bueno. Ikus daiteke. Hori,
zure opinia. Egia da, porque jendia que dio, claro, claro, hori zure iritzea, dudaria. Bueno, vale, bueno, egia da ni disidente askorekin egoten naizela, vale? Ya ves. Bueno, nire argazki bat ikusi zen duten, txikitu da. Bai, a bere punto, badukazu hor. Hor argi ikusten zan. Hor argi ikusten. Bai, baita. Zan, bolera txiki. Osondo apuntatuta zeunden, hasieran. Mira, mira. Fantasia, eh? Fantasia. Bai, bai, bai. Bueno, pues hemen esaten duten bezela. Pues por lo que sea... Bakero, ez nuen bide hori jarraitu. Ya. Bueno, ez da inoiz berandu, eh? Ez bidea berandu. Beti hor dago. Drakina egiteko bidea nik uste dut hor bazen eukala, eh? Ja. Bai. Ja, eta orduan hori pentsat. Ezke eskertzei zuet pila eta horregatik dago ondo juntatzea zure adin baino gutxiago daukan jendiakin, porque holako esaldiekin egia da. Porque nik esatet, ez da bizitza bukatu. Niko hain de gauza pila egin ditzazket. Hombre, claro. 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 Perfecto, perfecto. Orduan bat izan daiteke disidentea. Izatea. Izatea. Beste, beste. Bai, txek. Disidentea izatea. Bai. Ez daukazu zerrenda bat bizitzen egin nahiko zenituzken gauzena. Euki, bai, guatzen zate proposamena. Bai, egin zuen, tabakoa ja utzi zenuen, eh? Tabakoa utzi nuen, ja. Ja. Baina, ka... Bueno, ya ves. Ja, honek pena pixkate bat, eh? Porque, karo, nik disidentea izan nahi dut, eta nire adinakin erretzea disidentzia puntu bat zan, eh? Ya. Ez di joa ondo osasunarekin. Ordan, claro, utzi behar dituzu gauza, no te puedes drogar, ja, adin batetik aurrea, eta beste gai bat, droga disidentzia da. Bueno, hor, ez gira sartuko. Ez gira sartuko. Ez? Bueno, zara zua igaldet. Zara zua igaldet. Bueno, orduan, orduan. Ya está, adinakin nahi ginean, orduan, beste puntua da, vale? Sexua, identitatea, genero, gauzaz pilak esan dituzue, mendauzkata apuntatuta, bueno, esan dezuet, ni nun baitekua naiz, esan da, ere bai, ez? Ingurua dala, movida, norbaiten alaba, norbaiten lenguzina, zeledonen lenguzina zea! Yeah, random. Fuerte, random, baina, claro, ez que hoi, ezin da, claro, ya, es que familia un cuadro. Ematen dizu, eh? Claro. Claro. Ez esan behar dezu. Oso parranderoak. Zori Gasteizen, osea, Gasteizen norri izatea da, Zeledonen familiako izatea. Hombre, dena izatea. Dena izatea. Gasteizara izatea. Horregatik dago Bartzelonan. Eta gero, claro, ez naiz pertsona eroso bat, esan dezu. Ez naiz. Ez, zara. Gaitu, Zeledonen lenguzua izateak ere ez dizu erosoago egiten. Ez, claro. Claro, eta ni holan atera naiz, en plan, zer? Claro. Ondo, eta, bueno, orduan geunden, adinin kontu honekin, vale, orduan, sexua, generoa, identitatea, eta gero hor daude, aipatzen ez tiran, eta ez dana sartzen LGTBIQ letroietan, da, ze gertatzen da asexualitatearekin? Sartzen dira, eh? Badago. Claro. Esate jazue arekin, mesedez? Baina, badago hor. LGTBIQ. Plus, plus a. Aren a plus, baruan, aren dago, da, asexualak badira, komunak. Vale, vale. Eta zelibatua, ez tala berdina. Ez, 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 asexualia da, ez dagoa erakartzen, da zelibatua da, aukera bat, ez? Eta asexuala da, identidade bat. Eta religioso. Esan ditugu. Zelibatuak edo religioarekin erlazionatzen. Edo tontoa izatearekin interneten. Zer? Wow. Intzelak. Oiek zer dira zelibatuan? Hori zelibatua da. Gogorra. Bueno, bueno, bueno. Intzelibatua. Orduan, nik, akizu ezuek, ez tekit ikustitzu zuen estadistika eta horrela, ez baino, bueno, jendiak, jendiak, oza, ni normala naiz, bale? Zan dizuet, ez naiz disidentea. Ba, jende normalak... Oraindik. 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 Jende normalak iten du, sexu praktikatzen du, astean 2,5 alditan. Zer da 2,5? Nik ez egin matematikei buruz. A ber, ba, batazu ez tegoa, no? Osa, astean bi aldiz edo hiru aldiz. 2,5. Ila betean, astean bi, aste batean bi urrengoan hiru, hori izango da. Astean baten bi urrengoan hiru. Hori non? Euskal Herrian, bai. Bai, Euskal Herrian, bueno, antzekoa dira, eh? Sartze zea eta herri alde, ez da, porque gezurra da, ulertzen, osea! A ver, es que bi koma bost asko da, Tu, es que astean bi koma, osea, bi hiru aldi... Nori galdetu, osea, nori galdetu diote. A ver, kontuan hartu jendeak erantzuten duela test bat, osea. Ja, bai, bai. Eta dago, ez, normaltasun bat, esaten da, asko inbehar dela, berdin diolano, porque nik esatet, oi egia bada,
bueno, hau ez da gai parraitekoa, baina tartian bortxaketa pilango, ja? Totalmente. Trapete zer, bikoma bostaztian, por favor, jendiak ze azte mota dazka, ba. Nik ez dituzetan urte batzutan igual, baina hor bizitza osoan, bueno, vale, baina orduan. Claro, bikoma bost. Ni, esan dezuen normala, naiz, ni bikoma bost, oirure. Baina badazkan lagunak, adin hontan ja, pues igual, zate utenak, gero batek esan zuen, ez da desioa jeste zaizula, da Manolokin jazte zula nahi. Yeah. Norma, bai, izan daiteke. Izan daiteke, claro. Bai. Manoloren orduan, latzen da. Hemen, kalo, monogamia, heteronormatibitateare, sartzen da orduan disidentzia, dijo ageio, asexualitatera, ¿por qué disidentzia esan dezu, eh? Pues hombre, gogorra da. O sea, orduan, bueno, pues hor. Orduan, esaten dute sexu erlazioak ez izatea, sortzen dula estres eta antxietate maila altuago. Vale. Orduan ezin da lortu horrega emozionala, zela zure bizitzako lortu beharreko zerrendetako gafen. Claro, bai, gure arazorik handiena da, larroa gehiago jo behar dugula, ez? O sea, gaudea ingaizki ez dugulako foiatzen, no? Como bala cosa. Zuek, ez baseatea jaitzen bikoma bost hortara, pues horta horretan, ni normala nola naizen, normatibitateak daka, pues que, vamos, egun guztia larrutan. Porque normalitatea, ulertzen, o sea, bikoma bost. Bueno, orduan, hau esaten dute, oxitocina, serotonina, dena, sexu erlazioak oidena piztutzen dute, baina, claro, orduan ez badakazu, bo, bajo jamate omen dizu, porque ez dakazu serotonina, dopamina, bueno, oxitocina. Bueno, beste moduak batzuk ere ongo dira lortu hori. Baina, ni pentsatu dut. Bueno, bai, baina oin honekin gaude, bale, gane? Vale. Claro, claro. O sea, oain txokolate jatea... Ez, oain gaude, honekin. Gaude, sexilioa gaia, ulertzen. Izango galtzen txokolatilio. Bai, izango zen bikoma bost tableta astean, baina ez. Baina ez da. Edo egunean! Orduan, sexu erlazioak izateak ere, nik esango pentsatzen dut, ba, pentsatzen dut, badakit, pues. Estres eta ansietate maila ere higo dezake, no? Osea, abero hain sexua dena, porque esatet, pentsa, ni ez, porque esan dizuet normala naiz, baina dago jendia, cistitis recurrentes larrua jotzian, Bai. Ke movida izan behar du horrek, Bai. Imaginatzen zuen? Nik entzun da, Osea, porque ni normala naiz, ni dena superondo. Edo behintzat, estres puntu bat ere izan daiteke, pues igual, ez tonta, no? Osea, zu erlazio sexualiten nahi zen, igual tuntuna da. Bai, gertatzen da. Ez que badago jendea, bakarrik egoten dena, gizon ziseteroekin, Zistitis. Zistitis! Claro, ez que... Titizis batzuk. Que gogorra da, hori gogorra izan behar da. Joder, zatea larrua. Astean bi edo irutan. Gizon zizetero batekin, wau. Pues zistitis, jazta! Jazta, ketzeate kontuatzen! Ai, ama, ze deskubrimendu inde guantxe bertan. Ez, que gero esaten dute. Bai, ez que menopausia inguratzean zistitisa igoiten da. Ez da horregatik, Manolo da. Da Manolo! A ver, osakidetzari kontatu enbiartzaio hau, bale? Yeah. Porque, claro, gero azten dira bidaltzen antibiotiko eta ez da antibiotiko, bera? Hay que recetar divorcio. Claro. Manolobiotiko, no? Antimanoliko. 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 Manola. Ay, ama, maja. Se ondo, Se ondoriona. Se ondoriona, porque, claro, es tonte. Claro, cis... Antimanoliko? Claro. Antimanolikoak. Zistitisa, li aurregiteko? Aurregiteko. Fruta rojo si antimanoliko. Arandano, fijo, tia. Arandano. Ay. Bueno, jarrait, orduan estresa antxitatea ere sortu dezake, errelazio sektu... maite mintzen ba naiz? Presio bada, ez? Bueno, etapa... Etapa. Pasako da. Pasako da. Pasako da. Porque normalen izaten da mindu, ez? Porque maite minduaren beldurri izaten gara. O ez, o disidentzian, ez da barrekarrik mintzearen problema da, dependentziaren arazoa. Hori arazoa da. Disidentzian... Bueno, arazo asko daude. Asko daude disidentzian ere. Bueno, si te conta... Normaletan bezala. Ja. Oie, esan behar dizuen. Harremanetan azkenean. Harreman guztitan. Giza harremanak. Ja, pues que pena. O sea, porque claro, nik disidentzia, porque esate izuet, claro, ni normala nahi. Begiltzitaia dena ondo egongo da. Super claro, disidentzian eta gantxillo iten.
Zeke jo eskatu da aquello que bizitzari. Eta gau eno Manolorekin ogean. Eta, ez, porque antimanolikoak hartuko duzu. Eza, barkatu. Orduan ja Manolo ez dago. O sea, a ver. Ateratzen zaizu transtitis. A ver, barkatu. Eta aurrera. Aurrera. A ver, que ni, a ver, barkatu gauza bat. Nik esan dizuet, ni normala naiz, nik dena superondo dijoakit. Bai. Ondo? Bai, eso no. Dijoakit. Orduan, ez naiz nitaz hitz egiten, ari, por supuestísimo. Hemen ere ez dugu inoiz gutaz hitz egiten, eh? Porque, claro, manolítiko eta gero daude, mini manolíticos, anti-mini manolíticos, semeak edo alabak, si se te ha ocurrido, que ya ves tú. Zeini ocurritzen zaio. Zeini ocurritzen zaio, su bizitza hola komplikatzea. Pues bueno, bueno, pues ez da zaizu. Vale, eta gero iruditzen zait metafora oso ona indezuela, ya ves. Zea, kaskoen nari da. A ver. Kablearikin, kablerik gabe. Kablerik gabe askatasuna da. Ez esan dugu. Ez da. Bueno, batzuk esan dezu, bai, hemen esan dute baiet. Exactamente, 1,50 baiet esan du. Ezkerrik asko. Eta zeintzegoen 1,50 marroretan gonbidatua, que vale más. Bi puntu gehiago. Baina, orduan, nahiago dugu lotuta egon. Orduan, zuk zergatik dara mazu kable da betaurrekoetan? Kable dun betaurrekoetan? A ber, gauza super estilosa da hori. Claro. Betaurrekoak edo kablea. Betaurrekoak, osea, increíble. Que maja. Bai, esa, bez, baina ez dakit nola hartu, porque normala naiz, eta hori ez nago ituta. Vale, orduan, esan nahi nuena da. Hau da pixkat, askatasuna da kableri gabe, baina normaltasunak harrapatu egintzen zaitu komodidadean. Bai. Eta horregatik gaude, hainbeste jende disidente ez geanak, porque nos tira el kable. Ulertzen? O sea, porque, claro, disidentziak, hau da, kablerik ez eukitzeak, askatasuna, dakar, guain, kargatu inbiara bateria, porque tampoco todo es, ulertzen, o sea, ez da, baino, mugimendu askeakin. Igual, amilde girasoaz eta bateriari gabe gelditu zea, kablearekin ez dago. Arrisku hori. Wow, es que qué fuerte, Oso. Orduan, di kable duna gustatzen zaizuen disidenteak behidatu barrura, a ver qué os pasa. Toma, malas disidentas. Horregatik dauzkandik. Horregatik dauzkandik kableak leku guztietatik ulertzen. Bueno, pues hausan, agero beste gauza bat, 1,000-ren 110 da, ne? Eskerrik asko. Da beti 0 bat kentzea. Bai. Orduan, claro, egia da, 10,000-tik, irian, pues claro, ulertzen, zure adineko, 10,000-an artean, zure adinekoak eta zure, claro, errexagoa da, ez, balegorretan baino, apalegorreta, bueno, eta, konklusioa, pasillo, leioa, pues ya está, panko, euskera esentzuten degunean, Euskal Herritik kanpo, ja, e-punto, ja, mosten, bai. Ba, Euskal Herritik kanpo, euskera entzuten degunean, pues hola jartzen gara. Hola. Anerbezela. Anerbezela, baina aner, tira, eske igual euskera itzeiten ez du nare, bai, eh? Bai. Porque pankorbotik aurre, nik euskaltegi guztik, jarriko nituzke, pankorbotik espainaldera. Hor sartze zaigu, euskara itzeiteko... Grina. Bai, gehiago hemen baino. Gehiago, bai. Porque umiai hobeto desatea, ez egin pixa, zera, igerilekuan, porque urdun kordabakoak ez du lertuko. Zuk esaten bai oso gazteleaz, no temez en la piscina, pues kordoba osoa enteratu da. Orduan, pankorbotik aurrera euskaltegiak. Eta, uai! Oso ondo. Bueno, pues ya está. Eta honekin... Realitiak jende monogamoa ikusteak lasaitzen zaitu, eh? Bai. Zukonbidatuko zaitut, nire etxera. Bueno, ja. Konbidapen honekin...